Oso kuriosoa da, zeren eta, bueno, hasiera batean ama izan da zail iruditzen zitzaidan, goi mailan bueltatzea edo egotea, baina aldi berean aurra jaio zenean erronka bat bezala izan zen niretzat, esatea, zenbat denbora beharko nuke berriro, lehiakor egoteko. Eta, aurraren beraren izaerak ere egia esan asko lagundu du erabaki hau hartzen, eta aurten egon naizen denbora ere ikasteko aprobetxatu dut. Beraz, jaio denerako, neuzkan ja gauza asko irekiak, eta justu, oraintxe master bat amaitzen ari naiz, dietetika eta nutrizioan ere gradu bat egiten ari naiz, hori lasaiago hartu dut aurten. Eta, goizean goiz, esnatzen geha, iluntzean ere goiz joaten gara ohera, eta goizean ikasi egiten dut, gero aurrak, aurre eskolan dagoen bitartean entrenatzeko aprobetxatzen dut, eta normalean eguerditik aurrera hemen etxean berarekin lasai egoteko denbora izaten dut. Helburu horrela garrantzitsuak udazkenera begira planteatu ditugu, zeren eta ulertzen genuen ere, urtebete eta gero gorputzak behar zuela bueltatu pixkanaka. Eta, datorren hilabetean amaituko dut masterra, beraz, niretzat ere hemendik aurrera denbora gehiago izango dut, eta nabilena baino lasaiago izango naiz. Eta, hori Europako txapelketa gustatuko litzaidake ongi prestatzea, eta hortik aurrera jarraian badatuz munduko kopak, eta hor egongo da orain datozen helburuak. Egia da, azkenean, Rio helburu garrantzitsua zen niretzat, eta ez zitzaigun iruditzen ere, okertu behar zuen, baina okertu zen, beraz, iragana daia da, eta ez dakit, momentuan bizin dudan egoerarekin 4 urtera pentsatzea oso zaila egiten zait, eta hasi nahi dut, ikusi nahi dut nire burua non nagoen, eta maila ona ematen ari balima naiz, ziurrenik mundiala eta gero planteatu beharreko gauzak izango dira, baina momentuan ez dut horrelako ikuspen luzerik, eta aurtengo lanak aurrera atera nahi nituzke, eta aspaldian ez bezala nire hanka honenak bilatzen saiatuko naiz, eta hori lortzeko lanean ari naiz.